Munila entzun bezan, kontu hau berorrek, kamionka pekatu, badauka ikerrek, Ave Mariarekin, hasi det Neronek, pekatu konzebida, erantzun dit honek, errezin dan tokian erregiten dut, errezin dan tokian erregiten Goierriko potro bat, badator aiama, zer da hemen Gipuzkoan, tokatzen zaidana, ez da hain pekatua, erretzean plana, baina minimo bat da, eskatzen dudana, ileak orraztuta etorri nigana. Ileak orraztuta etorri nigana. Maite ditut parranda eta kuadrilla, larun bat iluntzetan aze iskan bila, astelenean berriz raso inutila, argi gorrietara joaten naiz munila, zuk aurrez probautako beste hoien mila, zuk aurrez probautako beste hoien mila. Nireak egin gura dituela bere, oraindik igandeko tragoaren mende, diferenteak gara klase eta jende, zure argi gorriak Iker Alafede, horrek ez du merezi konfesatzea ere, horrek ez du merezi konfesatzea ere. Orain handi xamar bat behar dizut bota, etxean gaude eta ez dio inporta, opuseko apaiza badaukazu soka, ta aldarrik apena ze histori mota, aborto behartzuna abortoan kontra, aborto behartzunak abortoan kontra. Hor zehar pasatu da zure ostikada, arro-arro egineagatik zuk zeure algara, handi xamarra bota behar zuela ara, ta erdi lotxatua hortxe zaude jada, otxoa zelakoan ta arditxoa da,
otsoa zelakoan ta arditxoa da. Traste honen barruan sartu naiz nola nahi, pekatuen kargekin enengoen lasai. Hiru Ave Maria aita gurea bai, hemen elkartzen dira apaiz eta nahi. Hau zerua badegu ez detzerurik nahi, hau zerua badegu ez detzerurik nahi. Ustez bazen eukana nahikoa malezi, nik pekatu bakar bat ere ez dut bereizi. Abertzale otzanek zaituztezu ezi, uzna zazu pakean joan zaitezi esi. Zuk inpernurik ere ez duzu merezi, zuk inpernurik ere ez duzu